Gauza da, bat egiten dugun helburuei begira, indarrak batzen jakin behar dugula. Horrek ez du esan nahi autu elektoral bakar batean joan behar dugunik. Baina gure helburua baldin bada, 20. mendeko Europa honetan, Europaren baitan sujeto politiko izatea, eta gure hizkuntzak bermea izatea, etorkizuneko bermea izatea, ezinbestekoa dugu Europaren begietara gure eskubide aldarrikatzen dugunak gehiengoa izatea. Eta abertzaleok gehiengoa gara, bakarrik guztiok batzen bagara. Kontua da, besteak beste honek eskatzen duela behin betirako indarkeriaren zikloa ondo ixtea, eta horrek ere eskatzen duela akordio nazional bat. Indarkeriak eragin dituen ondorioi itxiera on bat emateko. Biktimetaz ari naiz, baina baita presoetaz ere. Gai honi ere irtera duin bat eman beharko zaio. Nik uste dut bat oso garbi daukagula, PP eta PSOEk bat egingo dutela zenbakiek ematen badie. Bestetik, abertzaleen artean ez dago inolako aliantzarik ez behintzat guri dagokigunean, ze azken batean diputazioei begira garrantzitsua da abertzaleok bat egiten dugun horretan, baina baita ere eredu sozial desberdinak planteatzen ditugu, eta krisi egoera honetan guretzat oso garrantzitsua da zerga politika goitik bera aldatzea, politika soziala indartzea, eta bar. Orain, hau esan da, garbi daukaguna da ere, gure esku badago, PP-PSOE binomio horri aurre egingo diogula.